Kultur estanda izan da Durangoko azoka Durangon, kulturaren plazari berriro ere bizia emateko giroa egon da. Izan ere aurreikuspenak beteta eta pozik amaitutzat eman dute 57. Durangoko azoka. 2 urteren ostean azokak aurrez aurreko eta murrizketarik gabeko formatua berreskuratu du. Hala, Gerediaga elkarteak adierazi duenez, ospatzeko urtea izan da aurtengoa. Oro har, pandemia aurreko salmenta volumena berreskuratu du azokak gainera, eta 5 egunak oso jendetsuak izan direnez, denda digitalaren erosketak nabarmen jaitsi dira aurreko edizioarekin alderatuta. Gaurtik aurrera halaber, azokak herriz herri jarraituko du Zu non handa ekimenari esker, eta Euskal Herriko 132 saltokitan azokako literatur nobedadeak eskuratzeko aukera egongo da. Aurte lehenengo aldiz gainera sortzaileek liburu aurkezpenak egingo dituzte 55 dendatan. Eta hurrengo data 58. Durangoko azoka abenduaren 6-tik 11 ospatuko da Durangon. 57. Durangoko azokan gaude, 2 urte eta gero berreskuratu berri den azokan. Hainbat eta hainbat postu, ikuskizun, antzerki eta bar izango ditugu egun hauetan hemen. Eta horregatik 11 telebista gerturatu da jendearen iritzia plazaratzeko. Pare bat ez garela egoten, udaberrize izoztu zanetik, beste bategaz hauzela babakik, dani zure deiaren zain oraindik. Lehen aldia da gerturatzen zarena Durangoko azokara? Ez. Normalean urtero familiakin eta aurten lagunekin aldatzeko pixkez. Bai. Jendez gainezka daukagu orain gontan Durango, horrela gogoratzen duzu orain dela 2 urte izan genuen azoka? Igual jende gutxigo bai, gaur goizen beteta zeon, hain lasaiago dago, baino bai, jende asko dago bai. Bai, desente, egia da, normalean igandiak entortzen garela eta orduen nahiko jende gutixo goten dela, ordenago nahiko harritu ez zenbat baden, baino, bueno, bai, nik erdaldut nahiko antzekoa, orokorrian, bai. Duela 2 urte ez, baina pandemia baino lehenago horrela ere bazegoen, ez? Jende andana eta bai, lehen bai, azken urteotan askoz. Zertara etorri zarete ona? Bueno, zertara. Batez ere, hori, azken argitalpenak ikustera, libururen bat erostera, eguna pasatzera, txanda egitera orain hemen Aikaren saltokian, eta bar. Liburuk ikustea eta CD batzuk erostea. Zeintzuk? ETS-eko azkenekoa. Pues gaur deus, libre baginule lagunek eta zerbait ideatik desberdine, hori gara eta CD batzuk erostera, hola jintziartena batez ere, eta hortara, eta baten bat gehiago agertzen batzen tartean, horiek erostera eta bizke kuskisatzera. Zer da gehien gustatzen zaizuen azokatik? Bariedade handia daukezula denetarako, liburu denetatik eta bariedade handia daukala. Gehien gustatu zaiguna, ez dakit, oraintze heldu berriak ez, badaran bago goiz osoa hemendik, baina nik ikusten dut gutxi gora bera beti bezala, ez dute zer berezirik ikusten, niri dena gustatzen zait, giroa, berriro berreskuratzea lehengo, jendetza eta... Zer uste duzu falta zaiola Durangoko azokari? Pues ez dakit, egirantaz ikusten deus falta zaion. Ez, nik uste dut ondo dagoela, gure iritsiz ondo dago, bai. Tira, Inoa? Ni. Ez dakit, freskotasun gehiago igual, Bai, artea eta, baina ez dakit, musika gehiago, idazle gehiago etxaldeak ematen eta ez hain laburrek. Uste duzu euskal komunitateari asko ematen diola Durangoko azokak? Bai, uste baietz, bai. Zergatik? Porque ikusten die... jendearen aurrean ikusteko euskaraz baita idazten dala asko, ez? Edo, bai. Ta ezin dugu disimulatu. 57. Durangoko azokan gaude, 2 urte eta gero... 57. Durangoko azokan gaude. Arratsaldeon! 11 telebista gerturatu nahi izan da, hemen dagoen jendearen iritzia plazaratzeko. Zertaz gozatzen duzu gehien azokako egun hauetan? Lehenengo aldia datortzen naizena, baina
asko gustatu zait ikusietela giro guztietako jendea dagola, familia, gazteak eta, bueno, euskal giro polit bat dela iruditzen zait. Nik uste euskal kultura dana batea ikustea, ostia. Bada zeuze. Hor ikustia zer da onzea eta duen bakoitzak, eta ikustia baita ezautza ez dezunare, ikusita betu postu bat dago, eta ikustezu zeatea duen, eta bintzat kuskusatzia. Hora zer da onda? Bueno, eta ezagunak baita ikustea, azkenen ia erdik ezagutzegea, ez? Euskal kulturan danok ezagutzegea, orduan, lagun bat ikustea hor postun, eta bearen gana hurbiltzea, eta pixkat, basilatzea pixkat, ez? Hoi baita, kabe xarma, ez? Esan, hainbet jente gaztopeti ez dozuna ikusten urtien zier, eta azkenien oso topaleku interesgarri zeda. Ez bakarrik Hori ni gaitzik esaten dugu, oin dela pila bat ez toztela ikusten. Hori da, aspaldi ikusi barik eta bitxu, hori da goizi, bai. Azkenien Durangon topetan dozu, urtien zier ikusten ez dozu zen beste pila bat pertsona, eta, bueno. Niri zeu ikusti, bai, aspaldiko partez, gure Jenny. Arratsaldeon! Ez dut ez ezagutzen, ez que telebizti ikusten dabe asko. Ez da... Ez, amaika telebista ikustatik. Kolpez kolpe ikustatik. Ikustezu, zelan dagin nik ez dut ezer esan. Gaur zertara etorri zarete Durangora? Hola, apurtxo bet ikusten zer dauen liburuk eta asko gustatzen dazku irakurti, Eta parranda. Bai. Parrandan. Eta zer irakurtzen dozue? Bueno, misterizu eta lan. Adibidez? Mas pillo? Zertaz gozatzen dozue gehien azokan zauzienien? Nik uste aurretik, sartu aurretik eta ateatze geanen tragotaz. Uste hori diala. Baina, bueno, azoka barrune, bintzat etorri eta pasetxo bat ematia beti eharra da, ikustia zer da hon, zer ez da hon, bueno, zer da hon baita, baina. Hemen barrun gaudela, bat dierten ez, hemen barrun kaina batekin geho dana guztuko dugu, eta hori ez da gauza. Kaina bat eta Marianito bat baita, Marianito bat. Marianito, ez faltetie, Marianito. Zer erosizue gaur Durango kasokan? Neure kasuen adibidez vinilo batzuk. Erakutzi? A ber, ia. Hartu dute zetakena, zarra. Hartu dut bebai jaiotze basatia, zutagarrena. Gero zugadina hauze dala. Zugazeran da zuria. Barkatu, berena bedala? Ez, ni. Berena dela, ez itzaron. A ber, mesedez promo apurtzu bet. A ber, hartu isu eta... Nire ez da. Daudanik erosiotena, bueno, bermioko talde batena arrezi, bai, ez... Ezagutzen dozuz? Bai, eneko eta honek, bai. Eta, zozer esan nahi itzazu enekori? Ez egiz. Ez deko zer esateko. Zeozer falteatzu erosteko edo? Beste viniloren bat igual, ja presupuesto tipago ez, eta orduen apurtzu eta ikusiko gu, amaieran igual. Eta zer da azoka honeri falteakona? Antxok izen barri egotie. Gaur egon gara ontxe kontzertu pare bat ikusten hautzenean eta ez dagoen barrarik. Aio. Esan dozu musika apurtzu bat falteakola, bai antzuten gabiz musiki egon badau eta gero plateruena kontzertu edeko zuz, ez? Kontzertuak daude? Bai, kontzertuak dauz. Nahi badozun gure sare sozialetara alzara sartu eta kolpez-kolpe dela, eta kolpez-kolpe noreukiko zu hautzenean dauen programazio osoa. Gero miratuko. Baina benetan behikitzuko zu edo? Hau da, beti izaten den gauza bat, gero ez da hitzen. Ez, biratuko deten, ezin dezu ikusi biratzen deten edo ez. Bueno, iratziko ez da zumezutzu bat edo. Emongo txut nire telefona,
Leía Abdel, en árabe la Declaración Universal de los Derechos Humanos, cuando irrumpía en el hemiciclo encapuchado lo que parecía un agente del CNI. Pasado a nuestro compañero Abdel es lo que sucede cada día en las calles de Iruña, donde las personas migradas no tienen los mismos derechos ni la presunción de inocencia que las autóctonas. Esperemos que la actuación nos haga reflexionar sobre este asunto. Azokan gaude. 2 urte eta gero 57. Durangoko azokan gaude. Arratsaldeon! 11 telebista gerturatu nahi izan da, hemen dagoen jendearen iritzia plazaratzeko. Zertaz gozatzen duzu Geizen azokako egun hauetan? Bueno, lehenengo alia datortzen naizena, baina asko gustatu zait ikusietela giro guztietako jendea dagola, familia, gazteak eta, bueno, euskal giro polit bat dela iruditzen zait. Nik ustet, euskal kultura dana batea ikustea, ostia, Bada zeuze. Hor ikustia zer da onzea eta duen bakoitzak, eta ikustia baita ezautza ez tezunare, ikusi eta baitu postu bat dao, eta ikustezu zeatea duen, eta bintzat kuskusatzia. Hora zer da onda? Bueno, eta ezagunak baita ikustea, azkenen ia erdik ezagutzegea, ez? Euskal kulturan danok ezagutzegea, orduan, lagun bat ikustea hor postun, eta bearen gana hurbiltzea, eta pixkat, bazilatzea pixkat, ez? Hoi baita, kabe xarma, ez? Esan, hainbet jente gaztopeti ez dozuna ikusten urtien zier, eta azkenien oso topaleku interesgarri zeda. Ez bakarrik... Hori ni gaitzik esaten dugu, oin dela pilo bat ez toztela ikusten. Hori da, aspaldiko zibarik eta behitzu, hori da goizi, bai? Azkenien Durango topetan dozu, urtien zier ikusten ez dozu zen beste pila bat pertsona, eta... Bueno... Niri zeu ikusti, bai, aspaldiko partez, gure Jenny, Jenny... Arratsaldeon! Ez dut ez ezagutzen, ez que telebizti ikusten dabe asko. Ez da... Ez, amaika telebizta ikustatik. Kolpez kolpe ikustatik. Ikustezu, zelan dagin nik ez dut ezer esan. Gaur zertara etorri zarete Durangora? Hola, apurtxo bat ikusten zer dauen liburuk eta asko gustatzen asko irakurti. Eta parrandan. Bai. Parrandan. Eta zer irakurtzen dozue? Bueno, misterizu eta lan. Adibidez? Mas pillo? Zertaz gozatzen dozue Geizen azokan zauzienien? Nik ustet aurretik, sartu aurretik eta ateatze geanen tragotaz. Ustet hori diala. Baina, bueno, azoka barrune, bintzat etorri eta paseatxo bat ematia beti egarra da. Ikustia zer da hon, zer ez da hon, bueno, zer da hon baita, baina... Hemen barrun gaudela, bat erten ez, hemen barrun kaina batekin geho dana guztuko dugu, eta hori ez da gauza. Kaina bat eta Marianito bat baita, Marianito bat. Marianito, ez faltetie, Marianito. Zer erosizue gaur Durango kasokan? Neure kasuen adibidez vinilo batzuk. Erakutzi? A ber, ia. Hartu dute zetakena, zarra. Hartu dut bebai jaiotxe basatia, zutagarrena. Gero zugadina hause dala. Zuazenan da zuria. Barkatu, berena bedala? Ez, ni. Berena dela, ez itzaron. A ber, mesedez promo apurtzu bet. A ber, hartu isu eta... Niri ez da. Daudanik erosiotena, bueno, bermioko talde batena arrezi, bai, ez... Ezagutzen dozuz? Bai, eneko eta honek, bai. Eta, zozer esan nahi itzazu enekori? Ez egiz. Ez deko zer esateko. Zeozer falteatzu erosteko edo? Beste viniloren bat igual, ja presupuestotik bago ez, eta orduen apurtzu eta ikusiko gu, amaieran igual. Eta zer da azoka honeri falteakona? Antxok izen barri egotie. Gaur egon gara ontxe kontzertu pare bat ikusten hautzenean eta ez dago barrarik. Aio. Esan dozu musika apurtzu bat falteakola, bai antzuten gabiz musiki egon badau eta gero plateruenan kontzertu edeko zuz, ez? Kontzertuak daude? Bai, kontzertuak dauz. Nahi badozun gure sare sozialetara alzara sartu eta kolpez-kolpe dela, eta kolpez-kolpe noreukiko zu hautzenean dauen programazio osoa. Gero biratukot. Baina benetan behitzuko zu edo? Hau da, beti izaten den gauza bat, gero ez da hitzen.
Ez, biratuko dut, ezin dezu ikusi biratzen deten edo ez. Bueno, iratziko ez da mesutzu bat edo. Emongo txut nire telefonoa, Ezinak izan ginen, izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. Dugu eztanda. Geldi ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitz azpian izan arren, sua berpizten ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Berreskuratuko ditugu, erortzean galdutako indarrak, berriz berotuko ditugu ahotsak elkartzeko kantu herri batean. Orain ez ezala denborak itzali, aspaldi piztu genuen sugarra, urruneko ginen baina itzuli gara, azkeneko gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Aldiz berreskuratuko ditugu, erortzean galdutako indarrak, berriz erotuko ditugu ahotsak elkartzeko kantu berri batean. Orain ez bezala denborak itzali, aspaldi piztu genuen sugarra, urruneko ginen baina itzuli gara, azkeneko gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. A ver, noiz etorriko, porque nahiko petaute mozala, eta, a ver, justu azmain deula, así que perfecto. Goguakin ikusteko pelikulia? Bai, oso, gaina uste gure herriko badaola, eskotiar bat. Bai, nio gara marri, eta, bueno, a ver, zer moruz. Durangotik, bertakoenaz. Gaurretzara beste batzu bezain goiz ibili biharra euki, ez tozo? Bai, txeilaran egon minaz, baina, bueno, ia sarrera hartu aldo dat,
eta gogo asko dekote ikusteko pelikula. Zer da erakartzen